Ni Galdakao txirrindulari elkartetik etorri naiz edo hasi nintzen txirrindularitzan, eta hortik aurrera eskola desagertu ostean erretiratu nintzen eta pentsatu nuen hau berreskuratu behar dut, pixka bat bueltatzeko eman zidatena. Eta bueno, hortik aurrera gela txirrindulari eskola sortu genuen eta urtero festa bat egiten genuen. 2021 batean izan zen lehenengo erronka diaren txat, pandemia zegoen hor bertan, eta zen festa bat non erronka hauek gela erronka ekitaldia sortu zen. Hortik aurrera GBGE bigarren erronkan parte hartu genuen hemengo elkarte batekin, eta etorri zen 2023ko gela erronka handbike Arrieten bizikleta berezi hori sortzeko eta hementxe gaude dokumentala ikusteko. El reto 2023 se empieza a gestar aquí las ideas en la sociedad. Empezamos ya a pensar en que tiene que ser más cercano a la Gela. Un niño que acabará estando en la Gela y está la hermana. Entonces decimos, bueno, ¿por qué no creamos algo para que Arriet pueda participar con nosotros en los entrenamientos y tal? Arriet 2017an jaio zen, jaiotzaren ondorioz elbarritua gelditu zen. Udazkenean enteratu ginen Arrieten desgaitasunetaz, eta horrek markatu zuen gure bizitza, bai gurea, bai familia osokoa. Hasieran ni ama moduan, nire beldurra zen, eta Arrietek nahi baduekin, eta ezin balu. Gero egunerokotasunean sartuta, gauzak badoaz hartzen bere bidea. Hasierako arazoak, basoaz konpontzen, eta 6 urte hauetan ikasi duguna berez da, hurrengo urteak burrukatu behar izango ditugu, argi eta garbi. Batez ere Arrieten inklusioa aldarrikatzeko eta babesteko, badoaz bidean lagunak aurkitzen eta bide hori errazten. Eta hori isladatzen ari da purka-purka gizartean. Oso bizia da, bihurria, txistosillo, eta oso tematia da. Pentsatzen baldin badu egin alduela, egingo du. Ez du ikusten bere desgaitasun bat bezala. Azaltzea berari ezin duela gauza bat egin, edo ez du ulertzen. Bizikleta da erramienta hasteko, denek izan dugu bizikleta bat gure bizitzan jolasteko, ibiltzeko, eta nik zuekin hitz egin nuenean, esaten nuen, ez dakit Arrietek egingo du zerbait txirrindulari munduan. Badakit, bai joango dela ostiralero, 6 urte nahi zuen joan, bere ikaskide baten bat apuntatu egin dalako, bere arreba hor dagoelako, eta oso ondo sentitzen da giro horretan. Egia da, beso zabalik jaso dute gelako ume guztiek, eta hori eskertzekoa da, eta berak oso ondo sentitzen da. Baina batez ere da egunerokotasunean, eta etorkizunean, eta horrek bultzatzen gaitugu, alden baliabideak, erramientak edo gure eskuetan edo besteen eskuetan dagoena bilatzen, berak nahi duena lortzeko. Azken finean, bizikleta da guztientzat erramienta bat. Bizikletak gurpidun aulkian ezinezkoa den lekuetara heltzeko aukera emango dio. Mendira joateko eta ez hori bakarrik, lagunekin harremanatzeko. Azkenean, oztopo bat da askotan gurpidun aulkian. Adina honetan, ez da kapasa besten erritmoa eroateko eta
eta bizikletarekin, hitz egiten diozunean izango duela motor bat, berak, esan dizut askarra dela, eta aldapatik gora zelan egingo dut nik ama, eta bala, egingo da motor bat, eta hasten da ikusten zaio erdibarria bat somatzen, da holan, ja, ikusten ari da, igoerak eta jaitzierak. Imaginatu, eskeleto bat ipinita, jartzen da handbiken, pum, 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 bukatzen duenean, ta, bera jaizten da bakarrik eta doa nahi duen tokitara. Hori da nik espero dudana. Neurriak, erramientak, kasu honetan handbike, nondik atera. Hor topatu ditugu jendea bide horretan laguntzeko. Porque los padres están mirando bicicletas por ahí y es todo para adultos. Empezamos a decir que por qué no hacer una bicicleta, una handbike adaptada a un niño de esas edades. Guk orain esaten dugu bidearen lagun, eta hori da nahi duguna. Arrietek eta beste ume guztiek desgaitasunekin edo ez desgaitasunekin, ze batzuk oso agerian eta ikusten dira. Arrieten desgaitasuna ikusten da berehala gurpidun aulkian, baina beste ume batzuena ez da hain argi ikusten. Baina jakitea bidean laguna dituzula bizitzaren bidea egiteko dala letzek. Gero arrietek bera erakutsi digu ibilbidea, gure familiaren leloa bihurtu dugu. Osea, ez dago, ezin da esan, ezin da, baizik eta bidea bilatu behar dugu. Beti dago bide bat. Hirugarren erronka hau, erronkarik handiena izan zen, nire aldetik, nire partetik, Everestin bat egin genuen hori biberon. Gainera urte berean, bibero igo zen turrean, gauza asko, ingrediente asko, eta nire partetik esfortzu handia izan zen, baina merezi zuen, geneukan aukera eta objetiboa. Nunca pensábamos que íbamos a llegar a esos niveles de participación y luego también a niveles de ingresos pues para sacar el proyecto adelante. Al final se vuelca todo el pueblo. Es un proyecto que ha sido partícipe, yo creo que todo Galdakano por lo menos, y parte del extranjero, como diría yo. Erronka egunean, ilusioa, harrotasuna eta postasuna sentitu nituen. Ilusioa, Arriet eta bere bizikleta zirelako helburuak. Harrotasuna galdakostarren erantzuna ikusita eta postasuna denon artean lortu genuelako. El reto fue increíble, lo vivimos con muchísima ilusión, la implicación de todas las personas que participaron, los apoyos recibidos, el cariño. Ahora va pasando el tiempo y todo adquiere muchísimo más valor. Viendo esta fase final del proyecto, el sentimiento es aún mejor. Politena da, nik goiko parteetan ikusten dudana galdakostar guztiak hor plazak guetzen, nik unkituta gelitu nintzen. Normalean gu galdakostarrak gu gelditzen gara hori ikusten, baina ez parte hartzen. Baina harrien erronka lortu zuen beste erronka bat. Galdakostar guztiak pina bat eginda eta dena hor plazak guetzen. Futbolariak, txirrindulariak, triatletak, gurasoak, ama, kumea, nik gelditu nahu unkituta. Ni sentitu nintzen, beteta. Nintzen zen flipante. Harro sentitzen nintzen galdakotar izateaz. Es muy emocionante ver a esta familia que es la Vela. Tanta gente comprometida con este objetivo tan bonito. Pero más emocionante fue ver que este día todo Galdakao fue la Vela. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Egun horretan, jinkanak dituen oztopoak zaintzen egoten naiz. Niretzat oso
oso aberasgarria da. Umek sentitzen duten guztia azalaratzen dutenako, ez? Egia da hor murgilduta egon nintzela egun guztia. Baina hau bukatuta, Arrietekin juntatu nintzenean, hor agertu zitzaizkidan emozioekin itxota bukatu nuen eguna. Oso hunkigarria izan zen, eta ahaztuko ez duten egun bat izango da gai. A nivel personal me pareció un reto súper difícil y a la vez emocionante, pero el plato fuerte se lo llevó cuando llegamos a última hora a Plaza Cuecha, ¿no? Y me di cuenta que estaban las dos aceras llenas de gente y en la carretera había cientos de niños esperándonos, ¿no? Del esfuerzo que habíamos hecho. Subir Juan Bautista Oliarte con todos los niños hasta Plaza Ardanza, para mí eso fue una auténtica pasada. Súper emocionante y súper gratificante, ¿no? De que el pueblo se haya volcado con el evento y que haya sido todo súper positivo. Egun horretan sentipen asko bizi izan genituen, ni behintzat hasieratik, gauez irten da Galdakaotik, egun oso polita eta amesten genuen eguna zen. Yo creo que uno de los momentos más emotivos del reto del año pasado fue el momento en el que conseguimos que prácticamente todos los clubs del pueblo se involucraran por la causa. Sin el apoyo de la Gela y Galdakao hubiera sido imposible. Erronkaren eguna oso berezia izan zen, denontzat eta guretzat batez ere. Ni gogoratzen dudana da jendearen urduritasuna. Ze hasieran beste urtetako erronka bezala hasi zen, asmo bat, helburu bat, eta horren alde lan egiten. Baina hasi zenean gainezka egiten egoera, dinot. Ez daki zenbat motxila gehiago eskatu behar dira. Ez daki zenbat pertsonak parte hartuko dute. Ipiniko da zirkuitoan beste rampak edo historiak, osea, gauzak zijoan haunditzen. Egon nintzen egun osoa erdinegar egiten emozioaz, eskerrik asko hitzarekin ahoan, eta Arriet, Marli eta Iar, batez ere Iar oso urduri, beste bikiak fiestan giroa horretan. Osea, zen ginkana, jolasten, paella jaten. Azkenean gainezka egin zuen guztientzat. Zuentzat gidoiaren aldetik, eta guretzat nik Arrieteri esan nion, orain hasieratik komentatu nuen ez nuela nahi Arriet oso protagonista izatea, baizik eta erretoaren leloa edo izatea por un deporte inclusivo, inklusioaren alde kirolan ere bai. Baina hainbeste esfortzu eginda, ni nahi nuen pertsona moduan bera eskerrak emotea banan-banan. Eta hor bai konturatu nintzen, zelan ez gidoirik ez ezebez, zeharri joaten zen esatera eskerrik asko, bai Juankarrezi, bai, eta ezinen konturatzen harri zela. Osea, zen, como eskerrik asko eta jarraian, era el subidón. Bukatzerakoan, Juan Karmadina etorri zenean, bere urteekin egitea berestin bat, eta azkenengo momentuan agertu zenan hartu genuen berari besoen artean, eta Arriet bere proiektuarekin aurrera geunden, eta momentu ahaztezinak. Emozioa zen aurreko eguneko sentimendua eta hobeto laburtzen duen hitza. Gogoratzen dut, ekarri zituztela saltzeko sosketarako papeletak, eta nik esaten nuen, hainbeste, ez gara izango kapasa. Eta talonario bat, guztiak negar egiten. Unkitzen naiz orain. Motxilak. Bueno, motxilarenak, baina motxilak izan zen
apurka. Dendari batek, nahi bat duzu nire dendarian, okindegian, eta bazigoazten ateratzen, gero izan zen bapateko olatu bat bezala, guraso guztiek, nik behar ditut hogei, nik behar ditut gurutzetan bertan, ospitalean, fisioen artean, gimnasioan eski izan zen, esagerau, baina hori da anonimoagoa, ez da inbesti ikusten. Baina nik ez dakit kasualitatez, Arrieten historiagatik, edo egun horretan Euskararen eguna, edo ospatzen salako galdaka honetak giroa, proposa salako festa horretarako, baina izan zen, errepika ezina, oso zaila deko zuen, urren urtetan, hori errepikatzeko. Batez ere, Arri haien esenen konstiente, Gero, hasi zen hurbiltzen zirkuitora hor bai, umen artean protagonista zen. Berak ezekien, baina bestek bai. Kaixo Arri, zer moduz Arri, presa zaude gero, ni egon nintzen hori sosketarako papeleta saltzen, eta hor zenbat jende pasatu zen. Esatera, erostera eta motxilak eta jaberoak eta hori, baina batez ere esatera hemen gaude eta guk ere nahi dugu Arri lagundu. Espinin egon zen jende pilo egiten eta gero, dutxa hartu eta gero pasatzen ziren hortik, esatera nitze gube egon gara hor eta lortuko dugu. Argi zeukan Galdakaoztarrek, argi zeukaten, lortuko zela erronkarako diru bilketa. Argi. Egun hartatik aurrera, Arriet, elkartearen ohorezko bazkidea egin genuen. Eta oso unkigarria izan zen ere bai, jaso zuenean freno de disco izatea hori... Socio d'honor. Nik esan nion, Arri, hauze oso ondo ulertu behar duzu zer esan nahi duen, Eta oso polita esan zen, oso. Saiatu ginen, Arrietek baloratzea, konstiente izan behar zen. Badakit bere adinagatik, bere interesengatik momentu horretan esen konstiente. Baina horretarako egon ginen guk atzean eta hurrengo gunetan lan hori egiteko. Arri, kontutan izan zenbat jende mugitu da, bizikleta bat lortzeko zuretzako. Galdaka osoa laguna izan zen gure bidean egun horretan. Orain gure familia moduan hurrengo proposamena, bizitzan laguna nauzu lelopean, hasi bultzatzen, gizarteak ikasteko inklusiboaren aldeko pausoak, erramientak edo egin behar direnak. Adibidez, eskolan sarrerarako badago ibilbide bat, luzeagoa da, bai, zizak dalako, eta ondoan eskailerak. Zer gertatzen da, aurreko gunean, etorri zen bere gelako ume batek, eta esan zion Arrieteri, Arri, lagunduko dizut igotzen. Tejido hori da orain ekoiztu behar duguna. Azkenean ez izatea en solitario. Gelako irudi bat aldapa zen, eta zijoan txerrundulari bat aldapatik gora, eta besteak animatzen eta bultzatzen. Bidea lagunen artean egiten baldin baduzu, asko errazagoa izango da, eta horretaz konturatu gara Arrietekin. Guk egin alditugu gauzak inklusiboak izateko, oztopo arkitektonikoak kentzeko, baina azkenean bidean bakarrik baldin badago, zertarako.
eskolatik datorren proiektu hori politena izan da, estantxe luzeaz, ez? Urte bat erdi itxarotea, baina lantzea oso proiektu zaila da, baina inoiz ez ahaztekoa. La organización creo que nunca pensábamos que, porque al final siempre los anteriores retos tenías más o menos un análisis de lo que podías llegar a recaudar, pero lo que se recaudó fue espectacular. Y luego ya pues teníamos bastantes posibilidades de empezar a tocar puertas pues para crear ya algo que no sea artesanal puro y duro de 4 amigos que nos hemos juntado aquí para hacer una bicicleta a red. Ya con ese presupuesto ya puedes hablar de otras cosas y ahí se empieza a gestar ya dentro de ese mismo proyecto algo más ambicioso. Everestineko erronka egiten egon ginenean, bazkaltzen geundela Harri etorri zen, eta ume bat izan da eta oso baneukan sentimentu berezi bat, eta Harri ezagutunean oraindik ere gehiago, esan nuen, mutil hori zerbait gehiagotan edo ahal badut, Everesti bat eginda baino zerbait gehiagotan lagundu ahal diot edo nahi diot. Iurretako institutuan 2 urte egin dituen irakasle, eta 25 urte aurretik hemen ikasle izan nintzen, eta horrela gogoratu nintzen eskoletan dauden tekagune proiektuarekin. Ikusi nuen horrekin zerbait aurreztu ahalko zela Janbaikaren kostua, eta Igorri segidan esan nion, aukera hori zegoela, eta jarri nituen Igor eta eskola elkarrekin harremanetan, eta horrela proiektu polita irten da, eskolak tekagune bitartez Janbaik hau egiteko aukera sortu delako. Pausa handi bat eman da. Estatu mailan, Euskal Herriaren mailan, edo agertzen baldin bada beste umeren bat zailtasun berdinekin edo antzekoekin, badago badute nondik tira egin. Toledon paraplegikon hor bai elkartzen dira nahiko ume patologia antzekoarekin. Egon ginenean, Harri ni furgonetan eramaten dut iaia denetarik. Harrietek izateko bere aukera, nire txipa horrekin. Eta irten ginen pasiotxo bat emotera eizirrolerekin. Pinpoinean jaurdutzen duenak, ikusi zuenean, esan zian, atera alditut argazkiak. Eta zan nuen, badakizue handbike bat egiten ari dira harrietentzako. Harremanetan jarraituko gara, ze etorkizunen baten agian zuentzat baliogarria izango da izatea diseinu hau eta merkeago aterako zaizue ekoiztea 3, 4, 10 bizikleta. Gainera beraiek badute aukera harremanetan jartzeko Fundación 11, Fundación Tambien, horrelako fundazioekin ze beraiek badituztela handbike, baina ez txikientzako. Segu galdetu genuen, eta txikientzako horrelakorik ez zituen, orain badute aukera. Orduan erronka, baliogarria izango da ez orain harrietentzako, izango da harrietentzako, inguruko norbaitek probatu nahi baldin badu, egongo da aukera harrieten bizikletan probatzeko eta estatu mailan zabaltzeko proiektu hau edo diseinu hau. Bestate batzuk, jokaz nituen, galdetu nuen eta esan ziguten ez zuela pena merezi ume txiki batentzat egitea. Ez zuten ez da pentsatzen egokitzea. Hain argi izan dutena Andoitz eta Ibai Kortaren anaiak, Manolo Zunak, Mikel Lopezek izan dute oso argi harrieterekin batera hasi behar da handbike. Orduan ezin izan zen 6 urteko ume batentzat bizikleta. Izan behar da 6 urteko ume batentzat bizikleta, 8 urtekoarentzat, 10 urtekoarentzat, horrezgatik proiektu oso polita da, ze hasiko da harrietekin batera.
Proiektu oso berezi izan da, hasieratik harrituta hartu genuen eskari hau, eta oso berezia da, azkenean ikusi ahal izan deu lagun desberdinak nola elkartu gehan proiektu hontan, hasieratik Manolok aurkeztu zigun aukera hau, gero Mikel Lopezekin ere lankidetzan ari ginen, eta ikusi genuen danon artean posible zala horren proiektu ambizioso bat eitia, porque proiektu oso zaila da berez. Hasieratik iruditzen proiektu interesgarri ze. Alde batetik alde humano gaitik edo esan genke, ume bateri holan bizitza posteko erabat emun. Gero beste aldetik oso interesantea esan ditzako alderdi teknikoa. Berez oso bizikleta berezizia dalako, eta ni saliena zenez alderdi deportibotik eta baita teknikotik bizikletarena politxe iruditzen zaten. Erronka potolo bat, hasiera batean batez behenik bizikleta mundua ezagutzen ez dudanez, bildur handia emate ban erronka bat, baina beste alde batetik ikasteko aukera polit bat. Ardura bat, bizikleta bat gutzetik gauzatu behar dugu eta horrek ardurak sortzen ditu, eta beste alde batetik aukera bat. Aukera bat bidean ikasteko eta beste talde kide batzukin elkarlan egiteko. Proiektu honetan entera ginenean Iurretako ikastetxea sartu zala, pentsa gendun, ostras, proiektu interesantea eta gainera, txirrindulari munduko jendea hemen zaletasun handia dauenez, zaitxik ez esku bat bota. Eta behiratu gendun piezak nolako pieza ziren eta ikusi gendun gupe parte hartu elgun denula, eta horrela etorri zaku zen pieza batzuk eta hori zen arrazoia. Bueno, pues este proyecto para mí es un nuevo reto. La verdad, fabricar un asiento adaptado a las necesidades de Arriet, pues la verdad que para mí es un reto muy bonito, porque por un lado vas a ayudar a Arriet a disfrutar de su handbike en este caso. Y bueno, eso es un poco también lo que me llena a mí, el fabricar una cosa para alguien que realmente lo necesita. Lehenengo diseinua pasatu euskuen, bizikleta hau egiteko, eta orduan diseinutik abiatuta eginan aztertzen apur bat planuak. Irudeko planuak, mekanizazio prozesuak zeintzuk erabiliko genuzan, zein erramientakin, ze abiadurakin, ze materialetan da guzti hori, eta kan batera pasatu, horrekin programak guztiak sortu, ondo egiaztututa daudenean makinara pasatu, eta gero hor lan handia dago makina prestatzen. Lan handi bat dago horratzean ikusten ez dana, da kameko programa guztiak ateratzea. Azkenean makinak egingo da bezen mugimendu guztiak virtualki egiten ditugu. Eta behin hori egiaztatuta dagoenean, erramientak prestatu makinan, makina prestatzen bere lana dauko, eta gero mekanizazioko denborak. Azkenean erronka handienan pentsatzen dut diseinu mailan geratu dela, eta hori guk lankidetzan jardun baldin badeu ere, zati txiki batekin geratu gea, eta zati zailena pentsatzen dut bai Mikeli eta bai Iurretako eskolari tokatu zaiola, eta gure aldetikan azkenean ez da halako zailtasuna izan eta pieza nahiko zentzilo batekin geratu gea, baina bai
emango dio ni pentsatzen dut berezitasun bat, porque altzairuzko pieza bada eta brontziakin soldeatuta, orduan emango dio bere ikutua baita ere gure ekarpenak. Nire lana proiektu honetan izan da apurtxo bat koordinazio lanak, eta azkenengo astian nago montajean pizkatxo bat laguntzen. Gauzarik zailena izan da egunerokoa proiektuarekin lotzea. Nire zatia apur bat Mikel diseinatzailearekin harremanetan egon, eta berak iruden marrastutako diseinu horretatik bidera pasatu planuak eta mekanizazio lanetan aritu naiz. Eta zailena apur bat denbora ateratzea lanetaz aparte honetan aritzeko. Montajeko lana da nire esparru edo. Oin arte bakarrik ibilinaz gurpilen montajean, gurpilek dire berezi samarrak eta ez dire komerzialak, orduan monto behar dire, baina gero etorriko da bizikleta edo jaenbaiken montaje osue eta hor bebai sortuko dire. Suponitzen dut, sortuko dizela arrazotxu batzuk. Mekanizatuko zati bat egin duen eta bera bizikletaren bi beso eta gero soporte luze bat. Da soporte luzea izen zen zailtasun gehien eukize bana. 5 lotura eukize ban, eta 5 lotura horrek enbehar izen ziren lehenengo lotura baten alde bat, gero buelta emon da inbete loturatan alde desberdinak. Horregaitzik eukize ban zailtasune luzeran be handia zen, makinan prestaketa be lana eukize ban eta hori izen zen, zailena bai. Mi parte en este caso es fabricar el asiento de la handbike. Partimos de un molde que ya me lo han traído hecho, digamos, y a partir de ese molde pues sacar la forma pues con fibra de vidrio y carbono en este caso. La parte más difícil en fabricar el asiento para mí ha sido la parte de donde van las piernas, que lleva una forma, una embutición, y hacerla bien, que salga de una manera limpia, me ha sido lo más difícil. Al final es una cosa que estoy acostumbrado a hacer y siempre quieres hacerlo bien. Politena lehen esan dizuten bezala, jendean artean izan den lankidetza ikaragarria da, benetan gu industri sektoretik gatoz eta ikustia holako proiektu potolo bat hainbeste jenden artean egitea lortuko dela, egia esan ikaragarria da. Ez dakit jendea guztiz kontziente dan, baina gauza oso handia egitea lortuko dugu. Politena izango da, amaitute dagoenien ikustea. Politena erronka honetan izan da helburu solidario, proiektua daukon helburu solidario hau. Bizikleta izan da niretzat pasioa, politena da bizikleta bat utzetik nola egiten den ikustea da ikastea. Zailtasune erronka moduen hartu gendun eta zailtasun horrek aurrera atarateko behar ezen gendun rekurtso desberdinak eta hori zen zen. Pues lo más positivo y lo que más enriquece realmente es fabricar este asiento que es personal para Arriet, no puedes hacer dos cosas iguales para alguien y que realmente le ayude a disfrutar de la handbike a una persona. Al final, sobre todo cuando esté acabado y cuando veamos la handbike acabada y solo verle montado en la bici, yo creo que va a ser el mayor enriquecimiento de haber hecho algo por alguien y verle disfrutar. Proiektu hau mirari bat izan da, dena batxea eta aurrera botatzea, hainbeste jende
izan dira gauza karambola asko eta lortu dugu eta oso pozik gaude horrekin. Al final no es una persona, yo creo que es el conjunto que está haciendo la bicicleta, no se dedica a hacer bicicletas adaptadas. Y el que hace el asiento o las piezas de carbono no se dedica a hacer asientos para... O sea, al final es un mix de gente pues muy soñadora. Azken begira izpilu aurrean zaila da onartzea gertatzen ari dena. Aprobetxatzen dut ere Arriet esateko, orain hemendik aurrera ja zarela txirrindularia eta emon kaina tramankulu horri. Haupa Arriet, disfrutatu. Una pregunta. ¿Sabes por qué los sueños se hacen realidad? Te la contesto. Porque no paramos de perseguirlos. Arriet, bueno, zuk apuntatu data hau. Irailaren 28an, datorren urtetakoa. 3. triatloi txiki. Aurten bai izango da. Bale? Hor ikusiko gara. Izena emando dago, lehenengo dorsala zeurea izango da. Kaixo Harry, egunon. Oye, ya tengo ganas de ver tu bici nueva. A ver cuando me la enseñas y podemos venir a dar un paseito a la playa, desayunamos aquí. Qué ganas, ¿eh? Venga, chapeldún, un abrazo. Harry! Ari gara, preparatzen, zonalde hau, gero zu, zatozenean handbikearekin, hemen derrapeak egiteko. Beitu, markak erakutsiko dizkizu. Ikusi, Ikusten? ¡Aupa! Arriet, máquina, el año que viene atacaremos juntos en el gimnasio y estrenaremos ese pepino nuevo en el video haciendo unas cuantas bajadas juntos, ¿te parece? ¡Ánimo, chapeldú! Kaixo Arriet, abernoz alduzu etorri gurekin bizikletan ibilten, hemetik, biberotik eta gelako mutilegaz. Venga, a ver, ánimo mutilek, etorri! Venga! Arriet, espero que disfrutes mucho de tu nueva handbike y que vengas muy pronto a visitarnos. Un abrazo grande. Aupa Arriet, bueno, hemen zure bizikleta politau, laizter ikusiko zaitu hor gerra ematen besteei. Arrieti, berdin segitzeko, ia esan behin egun nintzen berekin bakarrikan, harrituta geratu nintzen bere indarrakin da bere goguakin, eta berdin segi dezala, eta ia laizter ja izan dezaken bere aparatua, eta disfrutatzen hasi dedila zenbat eta alik eta pronto. Animo eta disfrutau. Arriet, dakat gogo handia zu ezagutzeko, horren beste entzun dut zuri buruz, eta gustoko jatan zu ikustia bizikleta gainea, eta zurekin bueltatxo baten mutia. Disfrutau eta benetan egurre emon horreri, tramankulo horreri. Hortzak estututa eutzi gogor! Que disfrute de la handbike a tope y siempre con una sonrisa en la cara. Hola, Arriet. Me han dicho que eres un gran aficionado a la bici y bueno, me gustaría o estaría encantado en poder conocerte. Por si no sabes quién soy Ricardo Ten y en los últimos Juegos Paralímpicos pues, he tenido la gran fortuna de coger una medalla de oro y en el último mundial también, o sea que bueno, a ver si tenemos el placer de conocernos. Hola, cuando te den la handbike, a ver si vamos un día a andar en bici. Tú, en Marley y yo, tú a mi y yo mi ama y mi año. Qué buena idea, Dane. Esperemos que disfrutes mucho de la handbike y lo que ha dicho Dane. Una vez que te la den, a ver si vamos todos a dar una vueltita en un Bidegorri. Y tranquilo que no se nos olvidará los picos y el salchichón. Bueno, Harry, que disfrutes mucho de la handbike y estaremos contigo intentando disfrutar juntos. ¡Agur! ¡Agur! Oso arrogo zutaz, Harry. Lasterengo dugu guztiok batera eman.